De gente ondo. Horin beti enbeste etorriko balida fenomeno. Y afirmaríamos... Ama, jendea dago baina txua da, Ez da isildu ere. Bada, andreputua bat, baina lertu beharrian, Ze eskandalu odeatzen nahi da, baina, una cosa, que me río yo, Madriko konpaini txoropito llegi. Bueno, ama, badi, Eta berandu xamarra jatuko naizela eta ez eoteko nire zai, Ba hementxe, afai pasada ingo dut, eta azalduko naiz. Ze ordutan, ni paldaki ba, hau denare txukundu beharko deu, Ustez ikusten hau daukan datzeko alde hori, baina de pena, Bueno, ama, zu tranquilo eratu zaite, eta nik konponduko naiz. Bai. Bai, Zai geuden, Ba, ama esken nerviosa jatzen naiz. Atzatzatu bat izaitan? Bai. Bueno, bai, giltzak botxan dauzkat. Koño, marimuello. Atzatzatu bat izaitela. Bai. Urbani! Hau da, pero sanua. Hementxe. Zer ginen, izia zuaitako ginen. Baina aurrera eta azkena. Ez emakumeaz, nazu harrapatuko berriro enbaja hauetan. Ez hoxe. Pues Antonio, amaka? Bai. Hau de sufritzia. Apatxua! Eta horrela beste hori egun. Hori ikusi bada behin. Toki hau nire osasunari ez dagokio. Ni zeitu kontuatu nintzen. Eta gainea etxean, 11 aldiz esan izun, hemen ziaro okari biliko gehiela. Edo, ke ba? Etxeiko Andrea nahi zuen egin garen du. Eta bi tontonek amore eman. Bai, hala. Ez urrai. Ganeongo dira Urbazan, ederki asko, freskura ederrean. Eta gero hau, ez dakite, aurreko egunetan libratu ezinik. Eta gaur berriz, ze kontuatuko zinen, zainbat aldiz gunez komunia, uatxe naturala, ni zerbait serio bat, seguro nago. Bagen debentzat, asko zela saiago emu ginen. Mediko guztiak ezagunak, eta gero, Don Tiburzi hori medizina internan utzi inbertzeo gehoaen. Gauza hauetan bintzat, una eminencia. Baina zer, hemen hori, kakazarra. Hau ere pasa egin behar. Azkenean, jainko nahi duena gertatu dira. Baina, Jose Antonio, oain plaka horrekin, Perikoki bateatu riata. Haure, marka da geho, Euskaldunok beti hautan ibili beharra. Oain zer dezu? Zardetan. Atzo ere, euskera zari ginara kontuatu zirenean, azenolako begiratu ebotazean kamarero txotxolarre. Ua izan zanuen etza kolpea. Etzazu horrela hartu gizon da? Nola hartuko epa? Gu euskaldunok izan gehanekin. Arakontxi benetan esatizute, momentu batean korapino eta guztiek izitzeian ez tarri. Tira, Jose Antonio, que sentika? Zer nahi dezu ba, orain ezin hasiko nahi zartatzen. Ura ezaltzen larrateko asun? Baita zea ere, zer dela eta, hori bakarrik bata den du. Traje de baño abintzat muy parecido, Ara, bera dota! Nolatan, nundik. Baina, kia, dekio ez zuke egu ikusi baino ere. Asun! Asun! Ai, ikusi gaitu. Ai, que salada! ¡Qué casualidad! Ez zaitu usted ezagutu ere egin. Es que, chica, que mejorado. Ara, Jose Antonio ere, oi, que majo. Eskerrik asko. Gu hementxe, patxara ederrean. Bai ez da, zeinik esan honela bizi behar genuela, Fuengirolan da. Bai, hori esan,
zu ikusi eta sinistu ezin. Ara? Bueno, oain ez da garai baten bezala, lehen batzu bakarrik etortzen ginen. Zu lehenengo urtia noski. Ke ba, sortzigarren urtia. Bai, da, azken 5 urte hauetan, emakume kuadrilla bat etortzen gea. Batzutan Benidorrea, Almerixan ere izan gea, sin parar. Eta gainera, hain merkea ateratzen zaigu, simaz barato den kasa, txika. Zuek inselsoaren etorriko zaete. Bai, baina a elegir, Oi, que envidia! Sí. A elegir. Hiru lautoki izango dira. Ez dut uste bintzat, Erromara joateko aukerarik izango duzuenik. Noski ez da Marbellara ere, pero menos ez nada, ez da? Gurromara zerta, zuek ez dakizu esejo ergista gaudengo eginak? Eguna zabalduta erretiratzen gehiago geho. Mira de que atrevida! Horrek ekarriko duguero buelta. Gu deskantxun bila etorrik geha. Gu ez, gu gerra bila gabiltza. Ondo egiten dezue! Beste ilusiorik ez badezue behintzat. Zu badezu, ba? Honi, hemen ikusi duen pielezko abrigo batek egiten dio ilusio. Lehen hori badauka, ez ibiltzeko baina. Bueno, gero joberko gera probatzea, ama? Probatu behintza beharko, ez da? Ta, ze musko hotela tokatu zaizue. Oso, las gaviotas, 4 estrellas zaizue. Herritik kanpo. Hementxe bertan daukauta. Guk hementxe hartu dugu apartamentu eder bat hilabeteako. Bideo eta guztia izu. Hementxe primera linean. Ondoloen, euski harra hartu, eta gero bapo jan. Generalen kanpoan. Bai, honi begiratu besterik ez da, ba? Zingo ezu ba, inungo preokupaziorik ez deuta. Guk hori bai, zer nahi uraxek jaten dugu. Ekarri ginuzten, Urdaiazpiko eta Idiazabalko gazta errak. Hor daude armarion, alperik altzen. No merece. Hemen gaizkin jango tezalakoan, baina tira, mariskoarekin eta konpontzen gea. Noski, ez da gure langosta baina. Aizu, eta merke, atzeko afarian ez bat izan zen maa. ¿Quieres que vete la Maribi? La de Mendiola? La misma? Oso, eta gaiz berri hori, ere sofoa da. Bai, azken egun hauetan. Kontseiluta lortezala. Ba, txika, aleman jekan dutari eta gure Maribi aurre rizkonak altxatu dut. Marisko kongelatuarekin izango da. Ahora, Jose Antonio, hori da baniko politia, Zue beti ala ultima zabitzate. Eta bakizu, gero txampaina eta denetik ateratzen dene. Eta gure Maribi horrekin alandartu parrez. Hemen, hospital honek egon gotea. Izango estia bakizuna. Eta bakizu, beraiek pajarritos zaten zuten. Isabel, la de Manterola. Sí, pajarritos, menudos pajarracos que estáis hechos vosotros. Abisutan jartzen zuen behintzat. Panti edo alako zerbait. Txika, etxizet, ez dezuek ere. Zuzan diozu aita. Zue. Nik aurriko lani baet eta. Ja bez, gizonekin ez da. Ez behin estutu. Notarioak esango dizurroa daude gauza. Ez dut uste, gaizkin geratuko zaren. Zer du? Zer gauza zartuko zitzaion buruan da, umia baino kerro. Kontxi, pixka tautzago joango algea, hemen izugarrizko kakauzaia da, Barakizu, kontaminazioa edo, alagaren bat. Hemen eguzki ederra bai, baina gure ondartzakin ez daukate konparaziorik, Hanguak askoz garbiagoatia. Momento, Kontxi, baina ambientia hemen. Hori bai. De eso no me vas a comparar, Baina, gogoratu zaite,